kirolak balore asko dauzka, balore ederrak, baina ez dauzka eta ezin izango du eduki gaur hemen mahai gainean jartzen den balore hobeagoa. Minbizia borrokatzeak oso energia asko xurgatzen duela, bai umeengan eta bai familiengan. Eta bateria horiek betetzeko oso garrantzitsua da guretzako kanpotikan jaso dezakegun indar hori, ez? Eta bihar San Fermin torneoaren finala oso pozik emango dut. Igandean binakako San Fermin torneoko beste partida bat ematera ilusioz gainezka joango naiz igande arratsaldean, baina ilusiorik handiena egiten didana igande eguerdian Carmelo Baldan izango den partida da. Ze modu hoena, guk dakiguna egiten ez testan jokatzen, eta hola, aspa honentzako eta elkarte garrantzitsu honentzako diru laguntza pixkat lortzen, eta jendea bukatu inda, laguntza asko egitu eta dena errastasunak izan dira, eta igandean lortzen denon artean espektakula ematen eta alik eta diru gehien lortzen aur txiki eta bere familien guztientzako.